Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan ere 3 atal izanen ditugu. Lehenbiziko atalean, heldu den asteburuan, Elizondon ospatuko den Behi Pireneiko lehiaketaren inguruan solastuko gara. Feri potoloa eta interesgarria izaten da, eta horretarako antolatzaile batzuekin solastuko gara. Alde batetik Juan Cruz Iriarterekin, bera Baztango udaleko zinegotzia, Mendi nekazaritza eta abeltzaintzako zinegotzia, eta baita ere Álvaro Garderekin, bera Pireneikako abeltzaina eta baita ere antolatzaile lanetan ibili dena. Ondotikan, ordoki zalditegira joanen gara, eta bertan Alejandro Ibarrarekin, zalditigiaren inguruko balorazio bat egingo digu, nola joan den uda, eta udazkenari begira ze asmo dituzten. Eta azkenik, saioari amaiera emateko sindikatuaren atal izango dugu, eta bertan, ene sindikatuko kidea den Mikel Altzuart izanen da gurean. Saioaren hasieran esan bezala, asteburu honetan, asteburu potoloa dugu Baztanen, badakizue Elizondon, Behi Pireneika zendaren lehiaketa ospatuko dela, nazioarteko lehiaketa, eta gurekin, antolatzaile lanetan buru belarri ibili diren bi mutil, Juan Cruz Iriarte, Baztango udalako zinegotzia, Mendi nekazaritza eta abeltzaintzako zinegotzia, eta Álvaro Garde, mutil gaztea, Pireneika zendarekin beti ere lotua edo lanean ibiltzen dena, eta gazte izan arren esperientzia duna feri honen antolaketan. Azkenean asteburua gainean dugu, eta pixko bat ez dakit hurbil ikusten dugu, baina bere lan ematen du, ez? Horri bilizarete pixko bat antolaketa lanetan, ez? Bai, Egierteko ja gainean dugu eta iduridu etzela leatu behar, baina bai, hasi genetik antolatzen primavera aldera ziren lehenbiziko bilerakin, eta bai, bilera ganta torri, eta azkenean antolatu dugu dena, eta ja prest dago dena ja. Horai behien esperoan denak. Egia esan, lehiaketa potolo izaten da, feri garrantzitsua, jende asko tortzen da Baztanera, baina badu bere presupuesto ere, ez azkenean gauzak guztiak koste badute, eta kasu honetan diru ere gastatzen da, ez? Bai, Egierteko udaletxea patzen du 30.000 euro inguru hortan feri honen antolakuntza intzinek atratzeko. Gu bai Egierteko sosa garrantzia badu, baina guretako ere bai udala bezala garrantzia du nekazaritza, hemengo bizitza hortara uste dut hortik baduela garrantzia hundien nekazari Baztanen. Eta bai, diru aldetik sosa garrantzia badu, baina baita ere nekazaritzari indarra matea ere guretako ustez feri hau garrantzia badu bere indarra mateko eta bere prestigioa, ez, lanbide horri. Zuek fuerte kontu diozue, feri horreri, Baztanen iteri, Elizondoko plaza horretan iteri, eta azkenean ona da baiararentzat, baina baita ere, abeltzain guztientzat eta ikusentzuleentzat ere, ez? Bai, azkenean hau zabaltzen da horren bertze, Pirenaiko arrazain zabaldu dago, eta azkenean horren bertze jende etortzen da, eta bai, denendako da, pozgarrie, ikusgarrie, eta bai, azkenean animua emateko ere zabaltzen da, honitz ez bakarri Baztanen, baina, basia hemen dago, hemendik abietzen da, eta dudik ezin denendako interesgarri eta azkarra eta fuertea dela, bai. Álvaro, ikusten dugu, hazienda gogotxu dagoela ferira joateko, ematen du aditzen digutela, zer komentatu barrizun, azkenean zuentzat ere, eskerrak zueri, ez? Abeltzainei, haziendakin jarraitzen duzuela lanean, egunero, haziendari gabe bezen feririk izanen, da, eskertzekoa da, ez hori? Bai, egirran, feria hontan parte hartzeleik haundenak hauek dire, guk azkenean prestatu egiten dugu eta aintzinetik inbar delana, baina protagonista hundienak gibelian dugun behi hauek eta inguruetatik tortzen diren behiak izteten dire. Zuek beti esaten duzu ere, beste plaza batzuekin alderatuz, zoragarria dela, ez? Elizondoko plaza hori hazin da, eramateko, nola izaten den antolatua, beti ere hori garrantzitsua da abeltzainarentzat, ez? Bai, egeran Elizondoko, Baztango udalak apostu intzuen bertan feria hartzeagatik, eta orden bertako plaza instalazio arras onak duela erramarra da. Bertan ure sartu edazpitik plaza guzien, argi aldetik ere instalazionak ongi daude. Eta gero horretaz gain, erramar da behiak edukitzeko plaza ederra dela, bere arbol eta lurrekin, eta gero ondoko plazare aprobetxatzen dugu desfile egiteko. Orden lekue bada haunitz, eta hori arras importantea da, zazkenean lekuik ezpazen ezingo ginuen inpaseoa edo behien kopurue mugatu hauko izin zen. Eta bertzaldea aipatu behar dere, kanpotik hortzen den jendean dako Elizondo bezain leku hon gutxi dagola Nafarroan, zertaz berta batuen komertzio, ostatu, bar, eta jatetxen aldetik aukera zabala da, eta jendeak badu aukera
bertara haziendak ustera torri eta bertan egune pasteko. Asteburu oso hartuko duen egitaraua izanen da, ostiraletik hasita eta ezakit egitaraua aldetikan pixo bat labur bildu zer topatuko dugu bertan. Pues bueno, urteroko bezalatxo, hortzilere atxaldetik hasiko haziendak ailegatzen, larun bateko 9etako behar duteia behiak ordenak izan. Egunean zehar izango da behiak eta hola erakuste eta sailkatu premioak eta mateko. Eta pixketo ide, eta gero igandian premioak eman, gauzekin, eta gero pintxoa daztaketa izin de, alde batetik Aratxe Pireneiko izango da herria eta banatiko de pintxoa, gaznakin, aurten kortariko bordako gazna izin de. Eta pixket, banatuko duten talde izango da Gartzengo guraso elkartea, eskolako guraso elkartea, eskolako besta txiki antolatzen dute, eta hori tokatzen zaia aurten banatzea. Eta pixket oide, gitarragoa oide, bakarrik aurten pixket ezberdintzen den gauz bada, pintxoaren urteoketan izan da lehiaketa bezala, eta aurten erabakik dugu lehiaketa biharrean, ja gazte denean zehar, ostatu batzutan badaude probatzeko aukera pintxo, busti edo zopa probatzeko. Bestetikan buruko puru aldetikan, ezakit, datuak lotuak izanen dire, zenbatxo buru izanen dire? Aurten berreun pastoixi izin dire. Eramar da gutxiago tugula aurten parte hartzaileak, baina izan da proba sanitario batzun kulpez edo, horren ondorioz. Lengua zulen xertaketan Nafarroan derrigortu ginen nekazari guziek eta orden ezkinun inongo arazik zen denek inbarginen. Baina aldiz erkidegoan bolondrez zen, nahi zuenak iten zuen xertatu eta nahi zuenak ez. Orden orain Nafarroako gobernutik sanitatetik exigitzen dazkiguten proben artean, exigentzia da behioiek xertatuek izatean lengua azulen kontrako virusen kontra. Eta pastudek autonomia erkidegoan ferira tortzen ziren zenbait abeltzainek ez zutela bakuna hoiine. Orden pena den bezala batugu 6-7 bet ezin direnak torri arazoi dela eta. Bestetikan ezakit, lehiaketa ikuspuntu aldetikan, badire atal edo sekzione desberdinak ez lehiaketarako, zeintzuk dire hola pixko bat aipatuz? Bai, urtero bezala zezenetan 3 atal eta urruixetan 9. Urruixetan dire 8 lebetetaik eta 12 lehen bizkoa, bertzea 12 18-tera, hirugarrena 18-teik 24-etara, gero bi urtetatik 3-etara, 3-etatik 4-etara, eta gero 4-etatik 6-etara, 6-etatik 8-etara, gero 8-etatik 12-etara hor 4 urte, eta ja azkenak behizarrak 12-etek aintzinet. Eta zezenetan berriz 2 urte bitarteko gazteak, 2 urte eta 4 tartekoak, eta gero 4-etek aintzinera. Eta ezakit, sari banaketa izanen da igande eguerdi parte horretan, desfilea konkretuki noiz izanen da? Desfilea epaileak hasiko dire txanda kalifikatzailekin launbetian goizeko 9:30. Lehenbizki egiten duzte zezen aperen lekuetan, ez garelako atrebitzen hainbertze zezen plazara atratzea, zertaz hoi arriskutsu izan daiteke. Eta hoiek akitzen duztelaik 10:30 amekaka hiri hortan pentsatzeko gutxi gora bera izin dela behiena. Hor hasiko gara jailenekin, eguerdi arte, eguerdien inindugu bazkaltzeko tarte bat, eta atxaldean segitiko dugu horrekin. Eta sariak sekzione bakoitzetan, lehenbiziko 3 edo zenbateri? Lehenbiziko bortz. Hazienda kopuru haundi etortzen baite Elizondora orden erabaki nuen bortz izetia. Eta gero behietan ja erditzen hasten direnetik hor bada a la mejor reproduktora erten diogune. Eta gero badaude sari bereziek baztango zezen eta urruixo berena, intseminazio artifizialeko urruixita zezen oberena, buruiko berena, hoi dire sari aipagarrienak. Baztango udalak eskertzekoa ez, 30.000 euroko dirua hor beraiek jartzea, baina diru gehiago behar da oraindik ez, eta ezakit oro har feria aurrera atatzeko, nondik lortu zu diru gehiago? Aipatzeko da, feria honen kosto 35.000, 36.000 hor, azkenean haunitz ere bai barietzen du zenba behit hortzen den eta nondik. Zetaz behi bakoitzai pagatzen zaio dieta bat kilometrajean arabera. Orden, hoi da sos gehien gaten zaikune eta horren arabera barietzen du. Eta 35.000 euroietan 30.000 berak aipatu bezala patzentu udalak eta gero bertzea aspinak. Baina hor bagara beltzain batzuk bolondrez bezala lanean aitzen garenak eta bertako komertzio bar eta ostatuetan kolaborazioa biltzen dugunek. Orden
aurten adidez 12.000 euro inguru bildutugu, orden eskerrakman bertan parte hartu duten guzei, eta hori ematen diogu udalai. Eta gero aurten itxaropena da Nafarroko gobernutik ere aspaldiko partez laguntza jasotzea. Orduen, bueno, uste dugu bera soso ipatzen dut, eta aldugun inamenpin zerbait itzultzen saiatzen gara. Ongi da, ikusten da gauza aski ongi antolatu duzuela, betiko ez, gero eguraldia, beti ere eguraldiak asko egiten du azkenan, ez, olako egunetan, eguraldiak borobiltzen dudana, ez? Espero dezagun eguraldi ere laguntzia eta dena polita atradaiela eta ongi atradaiela, eguraldi durik etzen ere garrantzia baduela, baina gure gibelian daudenok ere garrantzia handia dute eta beraiei aztentuztenak eta zaintzentuztenak ere bai. Eta aparte ez direnak tortzen ere bai, bertze hor barna daudenak ere bai ausartzen ez direnak tortzea, baina denek dute bere garrantzia eta bai, denen artean lortzen dugun feria hau indartuz eta mantenitzu denborian. Osongi, nola ez eskerrak eman bi ere ez, azkenean, zuek izan zarete pixko bat adierazle feria honen antolaketarena, atzetikan jende asko dago ere ez den agertu, baina, berai ere antolaketa lanean ibili diren guztiei eskerrak eman, eta, esan dakoa, disfrutatu zuek ere feriaz, eta seguru gaude, kanpotik etortzen den guztiak disfrutatuko duela eta. Mila esker, ondo izan? Esker mila zuei. Ordoki zalditegian gaude oraingoan, Arizkungo ordoki poligonoan, eta gurekin Alejandro Ibarra dugu, bera bertako arduraduna, eta Alejandro jau da bukatzea ardugu, eta ezakit, ordoki zalditegian, zer moduzko uda izan duzu, ze balorazio egiten alda? Pues balorazio ona, zeratik nik uste beste urtetan, pixka gehiago jende ibili dela. Pues, ez dakit, izaten alda, ez dakit, Dolores Redondos horren asuntua, eta gero kanpinak eta landaitzetik ere torri da asko. Orduan jende unitzibili da, gero ere guraldi ere desentekoa ez, azkenean uda polita indu? Uda polita bai, idorra, minio polita indu bai. Bai. Batzutan sobera bero, orduan jendiak iten du manso gotorri, eta guretako da pixkat, baina ongi. Uda azkenak ere polluitak izaten dire, zegoaizea, eta horrela baduzu espentsa, ez? Pixote guraldi laundezko jende ibiliko dela ere, ez? Bai, netako udazkena izaten da politana. Zeratik ez da bero handia, hotzarez, eta eguraldia aguantzen du eizegukin, eta aguantzen du bizkat, eta netako, eta gero aste burutan eta hola ibiliko gara, segurazki. Bai, beti izaten da, urten ere izango da. Bestetik ere aurre eta gazteek hasi dute ikasturtea ez, eta ikasturteari lotut ere, azken urte kuadreia baten, zuek ere pixka bat lanbide heziketan, kirol ikasketak egiten dituzten horietan, torri izan du dire honat, praktikak egitera, zaldien gainen da zaldia zaintzeko praktikak egitera. Aurten ere, hortan zabiltzaten, negoziatzen, nola dago afera? Bai, hasi gara, ja, hoiekin, minio goainiken, subastan eman bihar gaute, eta ez dakigu, uste dugu, baietz, guk hartuko dugula, bai, espentza bai. Eta berrikuntza bezala ere aurtengo bauzu ez, pentsatu edo eskaintzen duzu extraeskolarra bezala aurrentzat, bertara hurbiltzea ez alditegira. Bai, guain artere baziren, bino guain induguna da zabaldu. Zabaldu ja, Maldarreka, Bastan eta hortan deni. Aber, extraeskolar bezala, atetzen den ere, eta gero negurako, ongi. Ikasturte osoako izango zen ez, uda arte, hasten zenbait egunez, ordutegi bat, eta pixu bat beste kirol bat, eta jarduera poiet bat ez? Hori da, hola da, bai. Bestela ezagit, zaldi aldetika handa betiko gixera jarraitzen duzue, aldaketari baduzue zalditegian, edo? Ez, dena berdin segitzen da. Guk iten dugu irterak, ordura, bi, hiru, edo egun sokuak, segitzen dugu igual, lehenoa bezala. Eskaera gehien duna zer izaten da, zer irtera izaten da? Turistak gehiena ordu bat. Batzuk igual bi ordu, ordua izaten da beti generalian. Bai. Turistak ere, bertako parajeak ikusita eta gainaz, zaldi gainen disfrutatzea, gozatuko dute. Bai, zoratuta joaten dire. Batzuk gehiena, bai, zoratuta joaten dire, eta hori da gozada bat ikustia hola. Bai, eta
Herritar batentzat eta bertakoentzat ere, ibili garenak paraje hauetan zaldi gainean, azkenean polita da, ez? Disfrutatzen duzun naturaz beste modu batera, eta berriz errepikatzeko hurrengo urtean etortzen dena, gogokin, ez? Bai, eta guk gustora errepikatzen baldin bate eta hortako atetzen gara, klaro. Bestena gaizki. Ordoki zalditegian duzuen beste, gauza interesgarria da, zaldiak jarria direla, ez? Azkenean ez duzu izan beharrik zaldun jakintxu bat, baizik eta esperientzia deusekin, zaldia eramaten duzu ongi. Bai, azkenean zaldiak ibiltzen dire, pues, dakienakin, ez dakienakin, denekin, beldurra daukenakin, denekin. Eta hori behar da, jendia pues, gozatzeko pixkat, eta ikasteko hortik hasi behar da, klaro. Partikularrak ere badituzte berein zaldiak, ez? Zuen ikuiluetan, hori ere zerbitzuri ematen duzu ere? Baitare, hemen pixka kuidatu eta gero beure tortzen dire eta ibiltzen dire. Ja bidiak eta ja badakite, orduan ibiltzen dire hemen, gozatzen eta gero buelta. Gainaz, ez dute zertaz bertako izan beharrik, ez? Gaur egunen auto hartzen duzu eta ordu batean sartzen zara duzein lekutan, eta nahiz da bizi Iruñan Donostin edo, isa etortzen altzara asteburu nahi duzuelikan zaldean ibiltzera, ez? Bai. Badago bat Donostikoa eta nik uste gehiena ibiltzen dela, eta Donostia antxain dago, ez? Hurbil, minio, badago kilometro sail bat. Eta hori da. Alejandro, ikusten dugu ongi eramaten duzuela zalditegia, eta hemen betikoa, ez? Gonbitu jendeari, animatu, probatu ezatela ordoki zalditegian zaldi gainean ibiltzea zer den, paraje zoragarria dituzue, eta probatzen duenak errepikatuko dula hori seguro. Seguro. Bai, eta hori behar da. Osongi, ondo izan, eta jarre segi zuen martxa hona daramakizue, eta guraldiak ere laguntzen duen. Eskerrik asko. Zori, eskerrik asko, bai. Bestek diotena, niri bosta sola, benetan maite dudana, bapo sentitzea da, harin bizitu, aske sentitu, egin kasuta eman pausizuk eraldazazu. Sindikatuaren atalean gaude eta gurekin Mikel Altzuart dugu, badakizue bera, orain arte eta oraingoz, eneko konfederazioko kidea dugula, eta Mikel, hortara gindoa zen pixka bat solasean, pixka bat ere enen badire berrikuntzak, eta okerrez baldin manago, kongresoa gainean duzu ez? Bai, urriaren batean, eginen da Nafarroaren 5. kongreso uste dela, eginen da, eta hor, talde berri bat sartuko da sindikatuaren martxa eramatera. Eta, orain arte gu egon gara 2009-tik, kongresua lehenago egin behar zen, hala markatzen dute estatutuek, baina, denbora joaten da ustekabean, eta azkenean urriaren batean finkatu dugu, kongresua hasi zen ja asambleak egin dire Nafarroako zonalde guzietan, 2 aldiz ere, enmienda batzuk ja aprobatu dira, bertze batzuk kongresuan tratatuko dira, eta 9 edo 10 kargutarako, ejekutiba osatzeko, 12 laguna aurkezten dira, eta urriaren batean aukoratuko dire kide guzioiek, Nafarroako ejekutiba edo zuzendaritza osatuko dutenak, eta horiek izan dira, hemendik aitzine, sindikatoaren ardura nagusia izanen dutenak, lanak aitzine eraman barkotuztenak, eta afiliatu guziek ordezkatuko gaituztenak. Azkenean, 7 urte aixa esaten da, agudo pasatzen da, baina, bitartean ere ordua, zuen dedikazioa, zuen lana, zuen esfortzua, ez dakit ze balorazio egiten alduzuzuk, 7 urte onda gero, ejekutaren barruan. Beno, ez gara politikoki zuzenegiak izanen hortan, nik uste dut, politikok hori egiten dutela, egiten dutela beti balorazio ona, sekulako gauzak egin ditugu, eta hauteskunde kanpainan horrekin ibiltzen dira, eta egin ez dutenak, egin duenari edo puntaterak diote gure kasuan, gazi gozoa da, zeren
aitu gara lanean, borondatea jarri dugu, gure denbora ere bai, gure esforzo ere bai, baina ez dugu konsegitu edo nola paitere heldu garen egoeraren dinamika horri erantzutea eta buelta ematea, ez? Zoritxarrez, nik uste dut 2009an sartu ginenean ilusio eta itxaropen gehiago zagola nekazal eremuan, ez? Ilusio eta gogo gehiago, indar gehiago zegoen, baina bitartean urte gogorra tokatu zaizkigu, ez krisi orokor bat egonda hor hainbat mailatan, eta horrek ere afektatu du, desente, eta horren ondorioak ere ikusten ari gara, eta sektorean, ez da eman aldakuntzarik gainbera hortan, ez? Eta gu parte izan gara nola paitere horri aurre egiteko, baina neurri batean gauzak egin dira, zerbait aitzinatu da, baina dinamika horrek segitzen du. Eta egia erran, bagintuen gure kezkak aitzinera begira ere jendea gero eta gehiago zentratzen da bere zereginean, bere lanean, eta gero eta gutio parte hartzen du denenak diren gauzetan, eta gure sektorean ez da eszepzioa gero eta profesionalizateko eta hortik bizitzeko gero eta exigentzi gehiago ditugu, eta gero eta denbora gutiago duzu bertze gauzetara dedikatzeko, ez? Eta hori ere nabaritzen da, ez? Jendia zailtasunak bere lanak uzteko eta egun batez Iruñera gateko eta han parte hartzeko eta han lan egiteko, ez? Baina sortu dira 12 hautagai, esfortzu bat egingo zuten seguruenik ere haiek guk egin genuen bezala geren garaian, eta guk lagunduko ditugu alden guzian, aitzinetera eman nahi diren proiektuetan, nekazal politikaren jarraipenean, eta jendarteari begira ikusgaitzaten nola gauden, uste dugulakoz, segitzen dugula beharrezkoak izaten, eta are gehiago, uste dugulakoz herrietako etorkizuna, batez ere herrietakoa, hirietakoa ez dakit, herrietakoa batez ere lotua dagola gure sektorearen bizi iraupenari. Nik uste dut nekazariak eta beltzainak desagertzen garielaik herrietatik, herriak ere galduko dutela unitz, desagertu ez dire fisikoki desagertuko, baina herritartasun anima hori galduko dutela. Nik uste dut nekazal kulturan, baserriaren kulturan herriak sustraitu direla, eta hori gabe utziko dute neurri batean herri dinamika duten bizitokiak izatera. Sindikatuak ez dakiz, zu barruti bizi izan duzu pixa bat, zer nolako bilaka ere izan du, ez bakarrik 7 urte hauetan, baizik eta azken 20 urte hauetan esaten aldugu, pixu bat sindikatuak administrazioarekiko, sindikatuak duen ikuspuntua eskatzen duena gero gauzatzea, edo pixu bat sindikatuak, pixu bat kasuite sindikatuari, administrazioak lehen kasu egiten zen, gaur egunean sindikatuak indar galdu du, zoritxarrez? Behar bada, sindikatua sortu zenien ordezkatzen zuen jende eta aktiboak, erran nahi dute populazio talde esanguratsua, ez? Batzuen bere indarra eta ikusi zen batez ere merkatuaren kontuak ekarri zuen nekazal sindikatuaren sorrera, batez ere merkatua liberalizatziak ekarri zuen elkartzera eta babestera merkatuaren lege horrek markatuko zuelakoz etorkizunean, eta hala izan da, eta koiuntura horrek sortu zuen, urte hauniz pasoatu dira orduzkero eta hauniz aldatu dira gauzak, eta derrigor sindikatuak enek izan ditu bere gora berak eta bere krisialdiak eta bere barne aferak ere, baina kanpora begirare bai hemendik aitzine eskatzen dako ez guri bakarrik, baizik eta erakunde gisa
zein izan behar den etorkizunean bete behar dugun papera eta etorkizunean nola lan egin behar dugun, zeren behar bada orain arteko moldeak, egiturak, eta zuk erranduzuna lehen garai batean administrazioa zen paper zentrala edo hartzen zuen nekazal politikan. Ikusi dugu urtetan administrazioari begira ibiliak ez digula frutu handigirik ekarri, azkenean nekazal politika bateratu zelako Europa mailan. Eta bueno, hemengo kojuntura administrazio aldetik Nafarroakoa bederen aldatu da desente, bertze disposizioa dago, baina aitzinetik hartu diren haunitz erabakieak irreversible xamarrak edo ja Nafarroako mapa desente aldatu dutenak dira. Eta ikusi dugu administrazioari begira soberasko egon bagara ere, ikuste dut gehiago egon bargarela gure baitan, gure iniziatiba propioz eta gure barneko indarrari begira, bertzek zer egiten duten baino guk zer egin dezakegun eta baita ere hausnarketa bat behar duela honek, eta bueno, kongresu hontan talde berri horren ikuste dut sentitiko duela horren beharra ere, lanean ibili bide nabar, lehentasunak markatzeko eta zeri eman behar dugun garrantzia, zertan zentratu behar dugun, zer den garrantzitsua benetan, zer ez den hain garrantzitsua, zeri jo behar dugun, nondik ibili behar dugun, zer tresnaz doitu behar dugun, eta ja konsegitzen dugun jendartean nekazaritzarako jarduera, nekazaritzako lana, langintza, aktibidade edo duina izatea eta etorkizunean jendeak lan hontan segitu nahi izatea, ez? Hori da gaur egun falta dena. Eta mendikan aurrera zuri hori tokatzen zaizu, ez? Pixua zure lanean, zure nekazari lanean jarraitzea, ez? Sindikatori lotua ongo zara modu batera edo bestera, baina, bueno, jazuk horre izan dituzu zure urteak, eta bain beste modu batera biziko zu, ez? Bai, batez ere eta eredu izan behar ziren erakunde guziak, zailtasuna daude delegatzen, parte hartzen dugun toki horietan denek pasatzea edo alden jende gehiena pasatzea zeren gauza denena balin badira denok patu behar dugu zerbait. Ez da posible zerbait denena izatea eta esku gutxi batzutan uztea. Horrek azkenean luzera begira ez zaio usten eredu horri, eta hontan guk utzi dugu bertziatu sartuko dira eta lanain beharko dugu jarraipena izan dezan jarduera honek, langintza honek, zeren uste dugu orain duen zentralidadea baino handiagoa izan behar duela lehen sektorea zerbaitik deitzen zaio, eta ez dugu batzutan baloratzen zertara eramaten gaituen gaur eguneko bizimoduak, eta bakoitzak beretik zer jarri behar duen, gure kasuan ekoizle gisa, baina jende guziek konsumitzaile gisa, elikagaien konsumitzaile gisa, eta hortik heldu da pixka bat gure aurten Nafarroako hartu dugun leloa, eta leloa da gure nekazaritza galdera ikur bat, baina plazaratua jendarteari, gure nekazaritza zuen elikadura, eta nik uste dut hortan laburbiltzen dela galdera hori, galdura horren erantzunen arabera izanen da gure etorkizuna. Songi, Mikel, gure partetik ere nola ez eskerrak eman, urte guztietan ere zeu izan zaitugu eni sindikatuko bozera maile edo ordezkari, sindikatuaren atalean, Ur eta Lur saio honetan, eta hemendikan aurrera ikusiko dugu nola joanen diren gauza, nor izango dugu tarteka ene sindikatuko berriak edo ikuspuntua emateko, eta bitartean nola ez eskerra honitzeman, eta ongi segi zure martxan. Mil esker zuei arduratzeagatik sektore honetaz, eta doako lan hori eskertu beharrekoa da, zeren presentzia ere bai komunikabidetan, ez da egunorekoa izaten, eta zuen lanari
esker ere, bueno, ene zer den gutienez jakiteko aukera izan dute unitzek. Osongi, sorte hon, da ongi bili. Mila esker denei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi izan.